Greziako agintariek edota troikak inposatu eta implementatutako neurriek krisi ekonomikoa eta soziala areagotu besterik ez dute egin Grezian. Egoera izugarri honi buelta ematen hasteko, bidea Greziaren esku dago eta igande honetan dute hori egiteko aukera hauteskundeak baitaude urnetara joango baitira igande honetan greziarrak. Eta Sirizak irabazi eta gobernu hartzeko bere biziko aukera du. Une historiko honetan, GUE-NGL-eko ordezkaritzaren parte izango da Euskal Herria Bildu eta handik egingo dugu aste honetan, ostegunetik aurrera, gure jarduera eta lan politikoa.